ikusle guztioi, Artziniegako udaletxe sarretik ari gatzaizue zuzenean, aiaraldea.eus atarian, eta baita Instagramen eta YouTube bidez ere bai. Eta minutu gutxi barru, hasiera emango diete hemen Artziniegako 2025ko jaiei, eta pregoiaren eta txupinazoaren esperoan, zuzenean ari gara erretransmisio honekin. Artziniegako jaiak gaur hasiko dira, gaur iraiak 5 eta datorren igandean bukatuko dira. Aste oso batez luzatuko dira festak herrian, eta 2 asteburu hartuko dituzte, eta 2 asteburu horietan pilatuko da egitarauaren parterik nagusiena. Txupinazoa jaurti aurretik, duela minutu gutxi, Palestinaren aldeko eta Israelek bertan egiten ari den genozidioaren aurkako elkarretaratzea egin dute hemen bertan, jaietako kuadriak eta herritar ugari bertaratu dira ona, Israelek bertan egiten duen genozidioa gelditzeko eskatzeko. Hain zuzen ere ez, aiaraldeko beste herrietan gertatzen ari den eta egiten ari diren modu berdinean, bertako eragileek eta kultur eragileek, jai eragileek, ez dute Palestinan gertatzen ari dena jaien testuingurutik kanpo utzi nahi izan, eta argi dago Artziniegan ere oso presente egongo den gaia izango dela aurtengo festetan. Herria, ikus dezakegunez, ikurrinekin ohikoa den bezala, baina baita Palestinako banderekin ere dekoratu dute, Palestinako banderak ikus daitezke non nahi. Nik soinean daramadan Palestinako zapia ere ugari ikusten dugu Artziniegako herritarren lepoetan. Esan bezala, aurki jaurtiko dute txupinazoa, eta aurtengoa bereziki txupinazo, sentitua izango da. Jai batzordeko kideek irakurriko dute pregoia, baina lehen zuziria piztearen ardura, Jon Partera zenaren seme alabek izango dute, Izan eta Janire Partera gazteak arduratuko dira lehen zuziri horri pizteaz. Gogoratuko dugu, Jon Partera duela urtebete zendu zen, Artziniegako bizilaguna, eta oso lotua egonda beti Artziniegako bizitza sozial eta kulturalarekin, bera abentura enpresa bat kudeatzen zuen, eta are gehiago ezagunagoa zen eskualdean, hain zuzen ere, Urduñako Morrilloi ezagunaren tirolina montatzen zuen pertsona baizen Jon. Berak 10 urte baino gehiagoz montatu zuen Urduñako Foru Plazan, Morrilloia aduanatik salto egiteko erabiltzen zuen tirolina hori. Modu honetan, Artziniegako jai batzordeak omenaldia egina izan dio Jon Parterari, iaz zendu zen Jon Parterari, eta bere 2 seme alabek jaurtiko dute, minutu gutxi barru, hemen ikusten dugun lehen zuziri hori. Errepasatuko dugu, Artziniegako jai batzordeko kideak balkoira ateratzen den bitartean, hemen daukagun, jaietan daukagun egitaraua. Esan bezala, gaur bertan hasiko dira jaiak, duela orain zurrakapotea banatzen ari dira herriko plazan, eta txupinazoa jaurti ostean, elektrokutados elektrotxarangak, herriko kalea alaitzeaz arduratuko da, gero gaueko 11:00 zutik erromeriak joko du geltoki plazan, eta goizalde, gaueko ordu batetan, ohiko kulero lasterketa egingo dute. Gaua bukatzeko gaur, DJ Sorginen irautza egongo da geltoki plazan, goizeko ordu txikiak arte jai giroa luzatzen. Bihar larunbata, pintxo txapelketarekin abiatuko dute eguna, goizeko 12:00, ordu 2:00 Baskari herrikoia egingo dute Toñin Leuengaz pilotalekuan, eta arratsaldeko 5:00 hitzordu bikoitza izango dute Artzinegarrek. Alde batetik, bola txapelketa eta bestetik igeltoka txapelketa.
zazpietan, jaietako ekintza nagusia izan ohi den bonbona lasterketa egingo dute, hemen zebertan hemen gure azpian dagoen kale honetan, eta gaueko 10etan, Artzinigarren artean ere hain maitatua den playback txapelketa egingo dute. Beraz, egun berezia eta egun garrantzitsua biharko larun bata. Gainera, eguna bukatzeko DJ Remember eta Dardara soinu sistema herriko musikariak arituko dira gaua alaitzen. Asteburua bukatzeko, igande honetan, irailaren 7an, 12 iskupilota partidak egingo dituzte, ordu bat herritan tabernaz taberna arituko dira poteoan, eta arratsaldeko 6etan kronoeskalada egingo dute. Jaietako beste ohiko ekintzetako bat, iturritik iturrira, txirrindulan arituko dira malda txar bat igotzen, gehienak mozorratuta ohitura den moduan. Arratsaldea alaitzeko Etxebarria eta seme trikitilariak arituko dira 7 herrietatik aurrera herriko kaletatik, eta ordu berean ohiko berakat sopa dastatzeko aukera egongo da ere. Asteburu bizia beraz Artzinigara datorrena, baina lehen aipatu bezala jaiak ez dira asteburu honetan bukatuko, izan ere datorren astea ere ekintzaz betea daukate hemen Artzinigako bizilagunek. Astelenean aurren eguna ospatuko dute, aste artean nagusien eguna, eta ostegunean gazte eguna. Egunero ongo dira baskariak, jolasak eta bestelako ekintzak, eta datorren asteburua, hobeto esan da, indar berrituta hartuko dute, irailaren 12an, frontenis txapelketa egingo dute, Artxikirol finala ere egongo da, beraz ostirala kirolez lepo egongo den eguna izango da. Ostiralan ere ohikoa den bezala kuadrien afaria egingo dute, eta gauean kontzertu handien eguna izango da, irailaren 12a. Izan ere Aldakan taldea, Jofe eta DJ Aura eta Iraia egongo dira musika jartzen. Irailaren 13an, larun bata, beste egun handi horietako bat, Artzinigatarren egutegietan gorriz markatutako eguna irailaren 13a, izan ere, jaia arteko landara eramango dute, ohikoa den moduan, ohiturak hala aginduta, eta arteko landan, ohiko herri baskari egingo dute bertan, bakoitzak etxetik eramandako jakiekin. Baskalostea ere bertan pasatuko dute, arteko landan, kutxen jolasa eginez, eta 6:00 Artzinigatar askorentzat eta askorentzat jaietako ekintza bereziena den hori abiatuko dute. Hain zuzen ere, kuadrien bajada egingo dute arteko landatik herrigunera. Txaranga batekin lagundua, normalean jendetza elkartu egiten da hor, eta askotan aitortu digute, Aiaraldea komunikabideko kideei hori dela hain zuzen ere gogokoen duten ekintzetako bat. Beraz, kanpotik zatozten ontzat, eta esperientzia hori bizi nahi duzuen ontzat, gogoratu, datorren irailaren 13an, 6:00 egingo dutela hori. Larun batearekin jarraituz, ohiko ikuskizunak, pilota txapelketak, eta gaueko 11etan Hombres G taldearen tributua egingo dute. Ordu batetan kuadrien arteko jolasak, eta ordu bietan beste kontzertu handi horietako bat, aurten inbertsio berezia egin du Jai Batzordeak musika talde handiagoak ekartzeko asmotan, eta Osabi Erromeria ardurat egongo da, gaueko ordu bietan, datorren larun batean, Geltoki plazan, jai giroa berandura arte girotzen. Eta bukatzeko, igandean, ohiko tortilla txapelketarekin eta interkuadriasarekin bukatuko dute jaia. Utziko zaituztegu orain, Jai Batzordeak balkoitik eskainiko duen pregoiarekin, hori ikuste ditugu jaiei hasieran goiten hitzak emateko prest, eta baita Jon Partera zenaren seme alabak ere zuziri hori pizteko prest. Gaur azkenik hasiera emango diegu gure jaiei. Herri osoa batzen dituzten jaiek. Edonongoak garela ere, mundu guztia ongi etorria baita. Izan ere, gure jaiak partekatzeko, disfrutatzeko eta gauza komun baten parte sentitzeko dira. Aurten,
gazteok osatutako jai batzorde batek hartu du erreleboa. Hemengo kuadrietako kideek osatuta. Erreleboa badagoelako eta gazteria antolatu nahi duelako eta antolatzen dakielako. Azpimarratu nahi dugu jai hauek ilusio osoz eta munduko asmo onenarekin antolatu ditugula. Guztiongan pentsatuz. Jaiak ez dira benetakoak, inklusiboak ez badira. Pertsona bakoitzak bere adina bizitzeko modua edo sentitzeko modua edo zein dela ere, bere espazioa, unea eta gozatzeko modua aurkitzea da egitarau honen helburua. Hoy por fin arrancan nuestras fiestas y lo hacemos con toda la ilusión del mundo. Unas fiestas que unen a todo el pueblo, seamos de donde seamos y donde todo el mundo es bienvenido, porque nuestras fiestas son para compartir, disfrutar y sentirnos parte de algo común. Este año hemos cogido el relevo de forma voluntaria una comisión joven, formada por miembros de cuadrillas de aquí, que siempre intentamos participar en todo y a las que veis en el día a día por el pueblo, porque hay relevo y porque la juventud quiere y sabe organizar. Pero queremos recalcar que hemos organizado estas fiestas con toda la ilusión y la mejor intención del mundo, pensando en todas y en todos, porque creemos que unas fiestas no son verdaderas si no son inclusivas. Este programa busca que cada persona, sea cual sea su edad, su manera de vivir o su forma de sentir, encuentre su espacio, su momento y su forma de disfrutar. Hala ere, uste dugu beharrezkoa dela daukagun espazio hau aprobetzatzea, jaietan gertatzen diren eta pertsona batzuen askatasunaren aurkakoak diren egoera batzuen aurka ahotsa altzatzeko. Zehazki eta zoritzarrez, gure jaietan jokabide matxista eta sexistak daude, eta ikusezin geratzen dira beldurragatik, lotzagatik edo normalizatzeagatik. Argi eta ozen esan nahi dugu ezetz, jokabide horiek ez direla normalak. Badakigu nolakoa den, edo badakizu nola jartzen den edaten duenean, esateak ez du balio. Aski da hau gertatzen ustea, aski da beste alde batera begiratzea, aski da honetaz barre egitea. Mundu guztiari dei egiten diogu elkarlanerako, egoera hauek gertatzen ez usteko, garaiz gelditzeko eta saiesteko. Baina jarrera horietakoaren bat ikusten baduzue edo jasaten baduzue mesedez, esan, jakinarazi. 2025ean gure jaietan lehen aldiz, puntu more bat egongo da, 2 ostiraletan eta 2 larunbatetan, gaueko 12etatik goizeko 6etara BBK Zaharrean. Indarkeria matxisten informazio eta prebentzio gune bat da, baita herriko talde feministarekin une oro koordinatuta egongo den laguntza gunea ere. Gainera, tabernetan zein txosnan aurkitu ahal izango duzue zer egin kasu horietan eta jarraitu beharreko protokoloa. Eta gauero arduradun bat egongo da besoan berizgarri more batekin. Berari zein puntu moreari gerturatu alzarete edozein momentutan laguntza eske edo edozein zalantza argitzeko. Jai hauek guztionak dira eta askatasunean gozatzeko eskubidea dugu guztiok. Sin embargo, creemos necesario aprovechar este espacio que tenemos para alzar la voz contra ciertas situaciones que se dan en fiestas y que atentan contra la libertad de algunas personas. Concreta y lamentablemente, durante nuestras fiestas existen conductas machistas y sexistas que quedan invisibilizadas por miedo, vergüenza o por haberlas normalizado. Queremos decir alto y claro que no, que esas conductas no son normales, que ya está bien de decir, es que ya sabes cómo es, o es que ya sabes cómo se pone cuando bebe. Basta ya de permitir que esto pase, basta ya de mirar para otro lado, basta ya de reírnos. Hacemos un llamamiento a la colaboración de todo el mundo para no permitir que esto ocurra, para pararlo a tiempo y evitarlo. Pero si veis o sufrís alguna de estas actitudes, por favor, decidlo, comunicadlo. Este 2025, por primera vez en nuestras fiestas, habrá un punto morea los 2 viernes y los 2 sábados desde las 12 de la noche hasta las 6 de la mañana, en la antigua BBK. Un punto no solo de información y prevención de violencias machistas, sino que también es un espacio de acompañamiento que estará coordinado en todo momento con el talde feminista. Además, tanto en bares como en la Chosna podréis encontrar qué hacer en estos casos y el protocolo a seguir. Y cada noche habrá un responsable con un distintivo morado en el brazo con el que podréis acudir. Estas fiestas
estas fiestas son de todas y todos y tenemos el derecho a poder disfrutar en libertad. Laburbilduz, gure helburu nagusia guztiok egun hauetan disfrutatu eta besteei bebai hori egiten ustea da, eta horrela bizitzea espero dugu datozen egunetan. Hala ere, guztioi gonbidatzen zaituztegu egun hauetan eta beti beren egunez lasai gozatzeko privilegio hori ez dutenak gogoan izatera. Hemendik une zailak bizitzen dituztenei eta bizitzen ari direnei babesa eta itxaropena adierazteko mezu bat bidaltzen diegu. Egunen batean guztiek bakean gozatzeko aukera izan dezaten, guk bezala orain. En resumen, nuestro principal objetivo a la hora de juntarnos para formar la comisión de fiestas era conseguir unas fiestas en las que todas podamos divertirnos y dejar hacer el resto. Y así es como esperamos que viváis los próximos días. No obstante, os invitamos a todas y a todos a no dejar de acordarnos durante estos días y siempre de las muchas personas que hay en el mundo que no tienen este privilegio de poder disfrutar tranquilamente de sus días. Desde aquí mandamos un mensaje de apoyo y esperanza a quienes viven momentos difíciles, deseando que un día todas las personas puedan disfrutar en paz, como lo hacemos ahora. ¡Gora Palestina libre! Eskerrak eman nahi dizkiegu aurten lagundu duten komertzio guztiei, baita pertsona, kuadrilla eta elkartei ere. Zuek gabe jaiak ezin izango liratekelako aurreratera. Gure ustez horrela izan behar delako, gure jaiak herritik hasi eta herritarrentzako izan behar direlako. Bukatzeko, Zupinazoa, Izan eta Janire, Jon Parteraren seme alabek egitea nahi izan dugu. Oroimenezko ekitaldi gisa eta familia osoari gure maitasuna adierazteko helburu soilarekin. Queremos dar las gracias a todos los comercios que han colaborado este año, así como a las personas, cuadrillas y asociaciones, ya que sin vosotras y vosotros las fiestas no podrían salir adelante. Por último, hemos querido que el chupinazo lo lancen Izan y Janire, la hija y el hijo de Jon Partera, como un acto conmemorativo y con el simple objetivo de mostrar nuestro cariño a toda su familia. Eta badoaz, piztera, zuziri hori eta laster rabia. Orain bai, estanda horrekin, estanda egin du festa giroak Artziniegan, eta aste beteko festa egitarau oparoari eman diote hasiera orain. Plazan elektrokutados txaranga jarri dio orain musika doinua jai giroari, eta bi asteburutan kaleak bizitzeko aukera izango dute Artziniegako bizilagunek. Jai batzorde, aurten sortu berria den jai batzordeak guztiontzako jaien aldeko aldarria luzatu du. Eraso sexistarik gabeko jaien aldeko aldarria luzatu du. Eta baita, gogoan izan nahi izan ditu, une latzak bizitzen, munduan une latzak bizitzen ari diren herritar guztiak, bereziki Palestinako herriari ere luzatu diote hemendik elkartasuna. Saiatuko gara jai batzordeko ordezkariak harrapatzen, gogoratuko dugu, aurten jai batzorde berria sortu dutela hemen Artziniegan, aurtengo egitaraua antolatzeko helburuarekin, eta haize fresko horrek islada nabaria izan du egitarauan, bai ekintza kopuruan, eta baita ekintza horien atzean antolatuta dagoen jende kopuruari erreparatuta. Lan oparoa egin dute, eta Artziniegarrek bi asteburuz gozatu ahalko dute lan horretaz.
Gogoratuko diegu bai, zuzenean txupinazo hau jarraitzen aizaten guztioi aiaraldea.eus atarian ikusi ahalko dituzuela bai Artzineako jaietako ekintza nagusien argazki galeriak eta baita Artzineako jaien ekintza nagusiak biltzen dituen bideo reportajea ikusi ahalko duzuela jaiak amaitutakoan aiaraldea.eus atarian. Aiaraldea.eus komunikabideo kazetariok bi asteburu zegongo gara hemen buru belarri jaiak alik eta modu txukuenean jasotzeko asmotan. Eta orain bai, hemen ditugu Artzineako jai batzordeko kideak eta gurekin egongo dira hitz gutxi batzuk esateko. Lehenik eta behin, hasi berri dira Artzineako jaiak, beraz zorionak. Aldarrikatu duzue zuen pregoian, baina aurten sortu duzue jai batzorde berria, nolakoa izan da eta nondik dator jai batzorde berri hau sortzearen beharra? Bale, izan zen, aurreko urteetako kideek esan zutela guia usten dugu jai batzordeari eta jaiak antolatzeari, eta esan genuen herriko gazteak guk euki beharko dugu esku sartu jai batzordeko erreleboa, jai batzordeko ardura eta gainera gogoa geneukan. Beraz, hainbatetan, beti gaude jaietan eta iaz pizkatzo bat komentatu genuen eta egin zen bileratzo bat irekia. Etorri genuen otsailean edo eta pizkanaka ardura hartu genuen eta listo, eta gutxi gora bera forma hartu zuen jai bat. Beti bizi izan dugunez jaiak beste aldetik, izan da ikustea nola atzetik zer dagoen guztia, baina ja badakigu memoriaz egitaragua urtero, ja berdina da. Baina, imaginatzut pozik egongo zaretela, ez? Lortu duzuen mugitzea edo antolatzea lortu duzuen jende guztiarekin. Nik ez dut ez da sinisten, pentsatzea hormendik hurrengo egunetara gertatuko diren gauza guztiak guk antolatu izan ditugula eta gugatik mundu guztia egongo dela jai egunetan. Eta jende askok eskerrak eman dizkigut eta jaiak hasi berri izan dira eta esango nuke arrakasta izan dutela. Hemen jendea zegoen, kale jira txiki bat egin dugu herriko elektrotxaranga batekin, gainera bere haien lehen aldia izan da. Eta jende animatu da, beraz, badirudi, gauzatzen ari dela dana, bai. Orduan, imaginatut, ikusten zaituztet, gogotsu zabetela aurtengo jaietan ean murgiltzeko, imaginatzut ja hemendik atera eta horra bera jaizteko gogo zango zaitela. Aukeratu beharko bazenute zuentzako aurtengo jaietako ekintza kutxunenena zein den, ausartuko zinatekete esatera? Ekintza, nik esango nuke playback lehiaketa. Bihar izango dala nire kuadrillan, beti parte hartu izan dugu, aurten kuadrilla asko animatu dira, txiki asko animatu dira, hori kostatu egin dela, eta nik esango duke playback lehiaketa herri guztia etortzen delako gogu ikustera, osea, bai. Urtero da playback lehiaketa eguna, da como egunik itxaronena, herritar guztietatik, baina... Eta oso lehiakorra. Eta oso lehiakorra gara hemen herrian, bai. Baina gero kontzertuen aldetik nire ustez aurten lan oso ona egin dugu eta aurkitu ditugu adibidez Jofe etorriko da hurrengo ostiralean eta nik dekot gogo ikaragarri batzuk hori itzaiten nabil, vamos, hola. Adibidez hurrengo zapatuan Hombres G tributoa egingo duen talde bat etorriko da baita ere, beraz, konpentsatzeko. Eta romeriak, gaur zutik. Egon naiz inoiz jarraitzen playback lehiaketa eta zindagit oso lehiakorra dela. Pike asko dago, Interkuadrilarekin orokorrean hemen gaude puntuak hartzen, zorutik ikusten baditugu puntuak interkuadrilarako oran gabiz. Gero gauean mundu guztia da laguna, baina lehiaketetan... Egoten da lehia, bai. Jaitzia, zuek agurtu aurretik, aipatu zu ere pregoian, aurten puntu morea egongo dela Artzineako jaietan, uste dut importantea dela hori azpimarratzea, kontatzen dugu zue pizkat zertan datzan puntu more hori? Bai, guretzat puntu oso garrantzitsua zan diskurtsoan esateko eta pregoian esateko, emakume gaztea garelako eta ikusi ditugulako jarrera matxista eta sexista horiek eta kasu batzutan jasan ditugulako. Beraz, garrantzitsua zen, naiz eta herri txiki bat izan puntu hori egotea eta babes hori bertan egotea eta herritarrei ematea. Bai, ez dugu inoiz euki eta naiz eta hori iratzek esan duena naiz eta herri txikia izan, bai, euki izan dugu horren beharra askotan, ze batzutan
hemen gertatzen diren gauzak ja ezagutzen dozu pertsona hori eta batzutan ez da zaratzen horregatik, eta bai garrantzitsua ikusi dugu aurten ipintzea kanpoko pertsona batzuk hori gestionatzen. Ez ukitzeko... Eta pertsona profesionalak, ez herrikoak, hori garrantzitsua zen. Bai. Guretzat izan zen hasieratik gauza garrantzitsuenetariko bat aurtengo jaietarako. Gauean egongo den karpa bat izango da, ostiraletan eta larun batetan, goizeko 6etara arte, tabernak eta hori irekitak daudelako ordu horretara arte, eta hor egongo dira prebentzio eta informazio gune giza, baita hori laguntzeko eta hori eta gainera talde feministarekin elkarlanean egongo dena. Oso ondo, nire partez galdera gehiagorik ez dakit nahi duzuen gaineratu zerbait intontzian utzi duguna. Bai, esan nahi dugu gora Palestina libre eta gora Artziniagako jaiak. Bai, gora. Oso ondo, asko disfrutatu. Bale, jaso ditugu Artziniagako gazte, bi gazte hauen hitzak, esan bezala, sortu berria den jai batzordeko ordezkariak. Eta, entzun duzue, ona Artziniegara bizitan etorriko baldin bada eskualdetiko beste herri bateko inor, biharko playback lehiaketak sortuko duela zirrara eta bada ikustea merezi duen ekintza horietako bat. Besterik gabe, guk hemen utziko dugu zuzenekoa, aiaraldea.eus atarian, esan bezala, egin ahalko duzue jaien jarraipena, kazetariak buru belarri arituko gara ahalik eta modu txukunenean eta fidelenean jasotzen hemen Artziniegako kaleetan gertatzen dena, eta inork egitaragua kontsultatu nahi badu, eskura dauka aiaraldea.eus atariko agenda atalean, eta baita aiaraldea jaietan aldizkari fisikoan. Beste gabe, mila esker eta gozatu Artziniegako jaietaz.